orain zer? Hori da, hortik? Ondotik? Hortik. Eta aztiro. Buelta eman. Eta zenbeiago. Desberdintasun bat, desberdintasun bat. Baina ambulantzia. Beste bat dago, Beste gauzak dago. Telefonen bakotu. Este electrónico. Elektronoa, bat dugu. Zerrekatuz. Aia, ez. Zerrekatuz baina bera. Manténgase alejado. Análisis del proceso. Manténgase alejado. Descarga aconsejada. Hori lehenengo argazkia zabaltzen, solte barik. Orain? Hori den. Ez gara gehiago bertzen ari nago. Eta ez dugu zezua. Eta ba, orduan altuan dago zezua. Hola. Nakoa, honera, oso. Orain esku bat non, sorbalda, bestea belauna, azpiro. Kasu honetan, Hogei, nozik emango dira zutzata? Ah, claro. Ikusten duzu, beraz egon prest, eta nik zen egin. Altuan kontatu behar dut. Eta zena gaudu zen hainoa.